Pentsamendu, kontzientzia, erlijio edo sinismen askatasuna, oinarrizko askatasunak dira. Berdin babestu behar dira, erlijioren bat praktikatzen dutenen eskubideak eta erlijiori praktikatzen ez dutenenak. Nazio Batuen Batzar Orokorrak gorroto eta intolerantzia adierazpen guztia gaitzetsi ditu. Baita indarkeria erabiltzea, inor beldurraraztea eta inori eskubideak murriztea intolerantziaren eta erlijio zaletasun muturrekoaren ondorioz eragindakoak. Geure buruan begiratu baino ez dugu egin behar. Hango pentsamendu, ideia, agindu piloa egundokoa dela ohartzeko. Pentsamendu horiek eraginda hartzen ditugu erabakiak. Pentsamendu horiek eraginda lana modu batera edo bestera egiten dugu. Ideiek gure izaera garatzen eta islatzen dute. Aginduak direla medio, martxan jartzen dugu gure gorputza, erabakitakoa egiteko prest. Animalia askok hainbat lan errepikatzen dute etengabe, egunero egunero. Inurriek, inurritegia elikagaiz betetzen dute, neguan beharrik ez izateko. Hegazti batzuk, bidaia luzeak egiten dituzte neguko hotzari ihes egiteko asmoz. Tximeleta, dordoka eta balea batzuk, bidaia luzeak egiten dituzte ugaltzeko. Ematen du, gorputzeko organoetan idatzia daukatela egin beharrekoa. Eta guk, emakume eta gizonok, baldaukagu zerbait idatzia gure gorputzaren organoetan. Jaten eta edaten dugun guztia, barneratzen dugun guztia, energia berezi bihurtzen dugu, munduan bakarra dena. Izan ere, gure planetan ez da beste izakirik guk bezala pentsamendua, inteligentzia, arrazoia, talentua, ulermena, kontzientzia, energia, duintasuna, zuzentasuna. Zintzotasuna edo jakituria deitzen duguna ekoizteko ahalmena duenik. Mila izen bizitzaren muina definitzeko. Bizitzaren benetako pizgarria definitzeko.